A ver, zein puina da? Hiru txarretxo. Eta otsoa? Otsoa ere. Benetako otsoa ez da esango. Kaixo, gu bigarren mailakoak gara, eta ipuin bat aurkeztera gatoz. Hiru txarrikumeena, ezagutzen alduzue? Bai, ezagutzen dugu, ez da? Ipuin hau kantuz kontatuko dizuegu, eta badakigu gustatuko zaizuela. Hemen dituzue txerria. Eta zein falta da? Zein falta da? Txerriak hor daude eta Txerria daude, zein falta da? zein falta da? Hiru txarretxoak eta? Otso. Zango ian. Gu hiru txarrikumea gara. Eta hau da, hiru txarrikumeen amatxo. Macho. Hiru txarretxoak eta macho. Oso, no? Familia bat zertezta. Txerritxo txikia, no? Txerritxo txikia, txerritxo ertaina, eta txerritxo zentzuduna, buruduna. Ni, eta hau...